Agerraldia ez dela langile guztiengana iristen ari. Horra sindikatuen azken bi urtetako salaketa nagusienetako bat. Baelak zenbakia jarri dizkio astenetan tesi horri. 1.180 milioi eurotik gora galdituzte soldatek 2010-tik 2015-era. Horrela ondorioztatu du Adolfo Muñozen sindikatuak. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan barne produktu gordinaren 49.9% pasatxo ordezkatzen zuten soldatek 2010-ean eta 46.7% jaitsi da kopuru hori 2015-ean. Nafarroan ere galera esanguratsua izan du soldaten pisuak 3 puntu baino gehiagokoa. Kopuru horiek gauza bat islatzen dute argi eta garbi. Batetik langileek soldata txikiagoa jasotzen dituztela eta bestetik erosteko ahalmena galdu dutela. Bai, hala da. Izan ere aurreko urtean inflazioaren azpitik hasi ziren Euskal Herriko soldatak, 1.1 inguru lan hitzarmena dutenen kasuan. Bizitza 1.11 inguru garestitu duzen 2010-tik 2014-ra. Talde horretan soldatak 1.8,8 baino ez ziren hasi Jaurlaritzaren eskumeneko lurraldetan. Nafarroan berriz galera handiagoa izan zuten beharginek. 1.5,8 baino ez ziren baitziren nio euro soldatak. Eta zer nolako batazpeseko soldata gordin uzten ditu egoera honek? Ba, 2.580 eurokoa Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta 2.367 Nafarroan. Baina batazpeseko soldatak ez dira soldata errepikatuenak argi. Elak dio, 75.000 langile daudela 450 euro baino gutxiago jasotzen hilero. Beste 208.000 langilek 1.100 inguru jasotzen dituztela eta gutxiengo batek bultzatzen duela batez besteko hori gora. 4.450 eurotik gora jasotzen duten 131.000 soldatapekoen multzoa da hori hain zuzena.